Kaixo, bideo honetan saiatuko naiz azaltzen irakaslearen koaderno digitala kompetentzien arira, kompetentzietan oinarrituta kalifikatzen duen koaderno digital honen gutxi gora bera detaileak azaltzen saiatuko naiz, beste gunean azaldu nuenean ulertu zen, baina gero egiterakoan beti zalantzak sortzen dira, bale? Orduan azkar joango naiz, gogoratu hemen zeroan daukazuela, estekak dazkazue nahi duzuen horrira joateko, bale? Orduan, hemendik, edo hemendik joan zaitezkete, edo hemendik ere bai, bale? Lehenengo gauz egin behar duguna, gure ikasgaia. Gure ikasgaia hartuko dugu, eta hemen egin dezakezue edo bilatu, eta ateratzen denean ondo, edo bestela egin dezakegun beste gauza bat izan daiteke hemen jarri euskara eta literatura lehenengo eta bigarren mailak. Euskara eta literatura lehenengo eta bigarren mailak. Bale? Eta gero gogoratu ikasleen zerrenda hemen jartzen dela, bale? Nik adibide modura bost jarri ditut eta listo. Bale, hemen asteko egunak eta egutegia eta hori guztia nik ez dut erabiltzen, bale? Zuek erabiltzen baduzue kontutan izan gero horrek notan eragin zuzenik ez daukala, bale? Horrek notan eragina izateko zuek hemen daukazuen laburpen honetan datu hauek erlazionatu beharko zenituzkete eskuz, noski, jardueretako batekin. Bale, orduan, zuek uste baduzue, kompetentzia ez dakizein lantzen dela horren bidez, etxeko lanak jarrera ez dakize bagin hor, orduan, herritartasunareko kompetentzia dibidez. Orduan, zuek egin berko zenukete, hemen, zuen kompetentzia espezifikoekin lotu. Bai, orduan, zuen kompetentzia espezifikoetan lotzen edo zuen kompetentzia espezifikoekin lotuko zenukete jarduera baten bidez. Bai, hori egin nahi baduzu egin dezakezu, nik ez dut erabiltzen. Orduan, nik erabiltzen ez dudanez, egingo duena izango da, hartuko dut, eta eskutatu egingo dut horria, berriz ere eskutatuko dut horria, berriz ere eskutatuko dut horria, eta berriz ere eskutatuko dut horria. Bale, orduan, iritzen gara jardueretara. Bale, nik hemen prestatuta azkar 8 jarduera. Zuenak, euskara eta literatura baditz izan litezke, azterketa, idazlana, ahozko aurkezpena, entzumena, bla, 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 bla. Zuek daukazuet, nahi duzuen jarduera jartzea. Bale? Jarduera jartzen dira hemen. Eta hemen jartzen da kompetentzia espezifiko bakoitzak duen pisua ikasgaian. Bai? Honeri buruz, arazo handiak eduki ditu jendeak. Bale? Normalena eta gehiago 10 kompetentzia espezifiko daken ikasgai hauetan da ebaluaketa batean guztiak ez lantzea. Bai? Irizpide guztiak ezinezkoa izango da, zuzenean, ze begiratzen badauden. Bale? Baina kompetentzia guztiak ere askotan ez dira lantzea eta normalena da ez lantzea. Zer gertatzen da, nik hemen jarri ditzaket pisu ezberdinak. Bale? Nik jarri ditzaket lehenengoak edukitzea 20. Baina, gero, hau egun izan behar da. Beraz, nik hemen, igual, esan dezaket ez, baina hau da 5, eta hau da 5. Bale? Zer gertatzen da nik guztiak lantzen ez baditut. Karo, formulak egiterakoan oso zaila da kontutan izatea guztiak jarri ditudan, ez ditudan jarri, lio bat egiten da. Orduan, hemen lana eskuzkoa da. Bale? Nik egiten badu eta esaten badu ez, 3. kompetentzia ez dut landuko, 6. ez dut landuko, eta 9. ez dut landuko. Zer gertatzen da? Nik hemen neukana da zan guztiak berdinak, kenduta 20ak balio duela bikoitza, eta 2 hauek balio dutela erdia. Bai, orduan, nik orain zen bat daukat. Nik daukat hemen. Gogoratu, hau bera zuzentzen da, baina hau izatez 10 da, hau izatez 10 da, hau izatez 10 da, zenpeak egiten du kalkulo automatiko bat, bale? Baina hau izatez nik honela daukat. Orduan, nik daukat 160. Zer egingo duke? 3 erregela bat. Hartuko nuke kalkulagailua, egingo duke
10 zergatik 10 edo 1,70, eguneko 70 daukadalako. Orduan, nik egiten badut, kalkulagailu horretik ari naiz, edo 70, ateratzen zait 1,43. Bale? Orduan, hemen zer jarriko dut, 14,3, 14,3, hau bikoitzaren ez, 28,6, eta berria dienez, 7,5, eta 7,5, eta dena ondo egin badut, 1,1 ateratzen zait. Bale, igual izan dizelako pixka bat zehatzagoen egin izan badu, hobeto aterako zen, baina, bueno, 1,1 egin ere ondo guaz, bale? 10,0 bat aterako da, asko bada, ez doa inora. Bai, orduan, nik hau da prest daukat. Nik dazkat nire kompetentzia espezifikoak, bat, 2, 4, 5, 6, 7, eta 10, eta hemen ponderatzen ditu irizpideak, bale? Lehen bezala, irizpide bakoitzak, osea, 4 irizpide dagoen artean, bat kompetentzia espezifiko, lehenengo kompetentzia espezifikoarekin erlazionatuta dauden 4 irizpide dagoen artean 100% batu behar dute, bale? Nik irizpide hau kontutan izango ez badut, eta beste guztiak berdina kontatzen badute, orduan izango litzateke 33,33, 33,33, eta 33,33. Bai, ulertzen da, orduan nik landuko gaitut bat, bian, adibidez, jarriko dut, 50, 25. Hau, zuek utzi dezakezu edagun moduan, eta irizpide guztiak berdin balioko dute. Honela egiten baduzue, zuek erregulatu dezakezue. Bale? Gogoratu, hirugarren irizpidea berdin zaitz, ez dut kontutan izango, orduan ez du egingo ezar. Laugarrena eta bosgarrena, horiek bai. Baina laugarrenean landuko dut bakarrik hau, beraz, hau eguneko izango da, eta bosgarrenean landuko dut biak, baina erdibana joango dira. Seigarrena ez dut kontutan izango, 7 eta 8. Hau, karo, hau guztia zuen programazioan dagarrenaren arabera egin behar da. Orduan aurreko lana izan behar da jakitea ze kompetenzia landuko dituzuen, ze irizpide ebaluatuko dituzuen, eta jardueretan nola egingo duzuen ebaluaketa hori. Hori ja, bakoitzaren lana da. Bale, 7. irizpide honetan, 50, eta hemen, hau adibidez, ez genuke kontatuko, alduntun egiten denez, eta 50, eta 9. azken dut kontatuko, eta 10. utziko dut, 10. 10.1 ez dut errolatuko, eta 10.2 100%. Bale, ikusten duzue, bakoitzak bete behar du 100%, bale? Eta kontuten izango zituenak, nik ebaluatuko zituenak, bakean usten ditut, ze. Ezabatu ditzaket? Bai, baina ez du ezer egin horrekin, beraz, ez dugat ezabatu beharrik. Argiago ikusten baduzu ezabatuta, ezabatu lasai. Eta orain egin beharko nukena da, erlazionatu irizpide guzti hauek hemen dauzkadan jarduerekin. Orduan lehenengoan bat eta 3, hau hemen ere bai, bi hauek hemen, hau, adibidez. Beti bezala altuntut egitea asko ezagazagoa da, eta bat lauak gaztu zaizkit, bat lau pare bat jartzea gaztu zaizkit. Orduan. Biko guztiak, hiruko guztiak eta lauko lehenengua. Ni orain altuntun egiten nahi zenez, ematen du egiten nahi zela txapuza bat, eta egiten txapuza bat egiten nahi naiz. Baina geho zuena ondo gelditu harko litzateke pentsatutako gauzak dialago. Norbaitek ez badu egin nahi irizpideka, kompetentzia espezifikoakin nahikoa dela uste badu eta ala irizten badio, egin dezakezuena da
Claro, nik pentsatzen badut, irizpideak utzi, egin dezak, nik pentsatzen badut, irizpide guztiak berdin balioko dute, eta irizpideak landu bai egingo ditut, landu behar ditut, baina ez ditut kontutan izango gero kalkulua egiterakoan. Dena berdin eta liso, orduan nik zer egin nezakena da jarduera batean kompetentzia espezifiko bat lantzen dudan bakoitzean irizpide guztiak. Orduan nik horrela egin nahi izango banu, punto bat aukeratzen dudanean beti 3 aukeratuko nituzke, eta hemen ere 3 aukeratuko nituzke. Bai, eta bigarrenean hartzen bada, 3 ez, 4 barkatu. 4 hartuko nituzke, bale? Zer esan ditu, bigarren hartuko banu, 3 hartuko nituzke, 3 hartuko nituzke. Jarduera batean, kompetentzia espezifiko bat lantzen dudan bakoitzean, irizpide guztiak hartuko nituzke. Guretzako errazagoa da horrela egitea? Bai, erreala da kontzeptu hori ez hainbeste. Bai, orduan, nahiko trampa da. Baina, horrela egin nahi baduzue, bazuek ikusi. Aukera bada. Bale, jarraituz, 4.2 ez du landuko. Zarreta entzuten baduzue, katu da bila, bale? Lasei. 5.1, 5.2, 6.1, 6.2, 6.2, 8.1 arte danak lantzen dira. Bale, joango naiz jartzen. Ikusten duzuen bezala, ni markatzen doa, zeintzuk erabiko ditudan, eta gero horiei pisua emateko aukera ere izango dut. Bale? Gero ikusiko duzuen nola daukadan aukera hori. Bale, orduan nik honela jarriko nuke, eta falta zait egin dudan adibideari kasu egiteko 10.2 bakarrik. Eta 10.2 ebaluatuko dut, hemen, eta hemen. Bale. Niga noa 6P honetara, 6P da 6 ponderazioak, bale? Hemen ikusten duzue, nik daukat bat irizpidea ebaluatzen dut 4 jarduera hauetan. 4 jarduera hauek defektuz, kuadernoan gertatzen den gauza askorekin bezala defektuz, pisu berdina daukate. Aldatu nahi badut, beti kontutan izan guztira 100 izan behar dela, beraz niko ni 150 ematen badiot. Bale, borduan hauek, eta 3 hauek berdinak badira, borduan izango litzateke 16,67, 16,67, eta 16,67. Eta guztira dukiko nuke, 100. Bai, baina horiek eskuz egin barko genituzke, aldatu nahi badugu, dena berdin utzi nahi badugu, dena berdin uzten dugu. Bale? Eta hemen daukazue, zenbat ze irizpide bakoitza ze jarduerarekin erlazionatzen den eta ze pisu daukan. Bai, irizpide horretan jarduera horrek. Bai, kontutan izan beti, gero bigarren ebaluazioak berakadua zela, bai, horri guztietan. Eta nik hemen, seikan honetan, jarriko nuke zein den jarduera hoiei jarri diedan kalifikazioa. Bale, orduan nik jartzen badut 10, 9, 8, 7, 3. Bale, eta nik jartzen badut hemen, zuek ikusteko gutxi gora bera, nola ateratzen dien emaitzak. Bale, nik jarri ditut hauek, eta ikusten duzuen bezala, agertzen dira, ja jarri ditut, bale? Nik egitatzen dut hemen, ebaluazio irizpideen 7. honetan, hemen ja kalifikatu dizkit guztiak. Bai, eta ikusten duzuen bezala, nik ebaluatuko ez ditudanak utxik utzi ditu. Bai, egia da, 3.1 eta 3.2 eta olakoak landuko ez dituan kompetentziak hor daudela, baina gero hemen ez dira agertuko. Edo bai. Zeratik? Ez, 6. da, 6. 9. eta 3. ez, ezta?
Hola. Hirugarren litzateke hartu behar. Mierda. Joder. Vale, ikusten duzu bezala, hemen azkenean ez dira agertzen kalifikatuko ez ditudan horiek ez dira agertzen. Bai agertzen dira hauek, zergatik ez dituelako kendu hemendik irizpideen, nik irutik kentzen baditut irizpide horiek, argiago ikusi dadin, igual bai esan behar nizuen hori argiago ikusi dadin, bederatzi, 6 eta bederatzi. 6koak kenduko ditut, eta bederatzikoak kenduko ditut. Eta orain ja guztiz argia agertu beharko litzateke. 8 da banoa. Holaxe, orain askoz ere politago gelditzen da. Bale, orain ikusten duzuen bezala. Bale, 8 irizpide horretan zerbait gaizki egin dugu. Bale, akatz bat aurkitu dut, eta da 8 hau ezabatu egin dudala, eta 8 hori enuen ezabatu behar, bale, ze 8 8 jarri dut baten bat, hori da bestea, igual hori da katxa. 8 ez dute zer jarri, bale, borduan, hauek jartzen ditu danean, dagozkion, horiek jartzen ditu danean, hemen ikusiko duzuen nola jartzen da hau, eta hemen agertzen da zain nota. Bai, ikusten duzuen bezala, bakoitzari daukadan kalifikazioen arabera, agertzen zizkio, nota guztiak berdinak jarri ditudanez, hau agertzen da, nahiko uniforme egiten da, baina nik kalifikazioak aldatzen baditut, eta jartzen badut, 9, 8, 7, 6, 5, 6, 7, 8, 7, 6, 5, 6, 7, 8, 6, lau, 2, lau, 6, 8, 10, bale? Hau, eta beste bideo berdin utziko ditut, zuek ikusteko bakarrik. Ikusten baduzue, ebaluazio irizpideetan ja zenbakiak aldatu egiten dira, eta horrek esan nahi du kompetentzia espezifikoetan ere aldatu egiten diala. Bai? Orduan, batzuetan ikusten duzuen bezala, batzuetan hirugarren kasu honetan ikusten darbien nola kompetentzi batzuetan egokia den, beste baten aurreratua eta beste baten hasierakoa. Zergatik, nota bajuak jaso dituelako 7. kompetentzia hau ebaluatzen duen jardueretan, eta nota altuak jaso dituelako 5. kompetentzia hau ebaluatzen duten jardueretan. Bai? Eta gero gogoratu kurtso bukaera dago hau, baina bueno, hemen daukazuela, zein izango litzateke lehenengo ebaluazioan jasoko luken kalifikazioa. Bai, baina, horrengoz, guk DBH-en erabiliko dugun izango da, hau, batxillergoan gaudela, eta ebaluatu nahi dugula kompetentziaka, orduan bai, ona jo behar dugu, eta hemen daukagu zein den gure nota. Bai, gehiago, a ber, ez dakit oso argi gelditu den, errepasotxo bat egiteko. Aukeratzen dugu ikasgaia. Bai, ikasgaiak automatikoki kargatuko dizkigu, ebaluazio, kompetentzia espezifikoak, 4 badira 4, 6 badira 6, 7 badira 7, 10 badira 10. Eta kargatuko dizkigu ebaluazio irizpideak. Kasu honetan, jarri dugunez
lehenengo eta bigarren debetxeko euskara, ateratzen zaiguna da hau. Bai, orduan, nik aukeratu ditut, nire programazioak esaten duen moduan, ze kompetentzia espezifiko landuko ditudan, eta eman diet pisu bat bakoitzari. Pisu hori, eguneko 70 bakarrik, pisu horrek eguneko 70 bakarrik batzen zuenez, egin duena zen da, hiruko erregela bat aplikatu, eta guztiak biderkatu, proportzio berdina manten dezaten, eta guztizkoa eguneko eguna izan daiten. Vale, gero, kompetentzia espezifiko bakoitzean, egin dudana izan da, bakoitzean eguneko eguna batu behar du, eta, ikusten duzu hemen, 3 hau lantzen ditut, bakoitza eguneko 33, bigarren honetan, lehenengoa eguneko 50, beste biak eguneko 25, hirugarrena lantzen ez dudanez kendu egin ditut, laugarrenean bakarra lantzen dudanez eguneko 100, eta horrela guztiak azkeneko arte. Bai, behin hori eginda daukaganean, joan naiteke zuzenean bosgarren pestaina honetara, bosgarren horri honetara, eta horri horretan bosgarrenera joango naiz, eta horri horretan ikusten duzue, nik jarduera bakoitzak ze irizpide lantzen dituen apuntatzen dut. Bale? Eta hurrengoan, seipen, esaten diot apuntatzen dituen irizpide guzti horiek zenbateko pisua daukaten bakoitzak irizpide bakoitzean. Bai? Karo, hau nik orain tita batian egin dut, baina zuetzeko kreson lana da. Bai, orduan nik ulertzen dut. Hau ez dela momentu batean egiten den gauza bat, eta zalantzak sorra daitezkela. Bale, behin hori eginda, hemen jartzen ditut, hau da, nik nire notak jartzeko, edo jarduera bakoitzaren kalifikazioak jartzeko erabiltzen dudan horria, eta emaitzak ateratzen dira, bueno, nik hemen gero daukagu 6B hau, ze berreskurapenen kultura horrendik oso barneratuta daukagu, eta orduan hemen berreskurapenen bat jarriko bagenu, adibidez, nik hemen hartuko banu eta 2 hau atera duena laugarren jardueran jarriko banu hemen laugarren jardueran 5 bat dauka, berreskuratu egin duelako, orduan hemen 5 hori agertuko litzateke. Bai? Orduan, 5 hori, gero, nik kalkulua egiterakoan 5 hori edukiko luke kontutan, bale? Hemen ikusten duzue, ebaluatu ditudan irizpideak bakoitzak zen nota daukan agertzen da, eta 8. honetan agertzen zaizkigu guk boletinean edo guk hezkuntzako web orrian sartuko genituzken kontzeptuak, bai? Kompetentzia espezifikoak zeintzutian eta bakoitzean zen den. Ez dut esan, baina nik hemen bikaina 9 aurreratua 7 egokia 5 eta 0 0 jarri ditut. Langa minimo esango genukena. Hau, zuek mintegian beste era batera agostu baduzue eta uste baduzu egokia 4 dala edo aurreratua 8 dala edo bikaina, bale, ulertzen diezue, hau aldatzen baduzue eta nik hemen hau 8 jartzen badut, boluan, denak aldatzen dira automatikoki. Bai? Nik jartzen badut 6. Bai? Ulertzen da ez da? Eta jartzen badut 7. Hori da. Eta egokia jaizen badut Laura. Ba, egokia gehiago gertzen zaizkit. Bai, orduan, hori zuek mintegian nola duztu duzuen, ba, hori horren arabera aldatu beharko zen dituzkete zenbakiak. Bai? Eta hau izan da guztia, zalantzari barruka zuen, ba, bakiz bendu, no? Venga, grate. Amaitxuko gara.